bombardeo zanien Andre Balilla, Andre Momezbol zanien, horko eskonbor guztiak gaukatan juzen bezekin. Haitu? Bai. Da horre jabien, geratu zan Elizie, haustute geratu zan, da narrezia da nazera. Da hor pasau zan, ekarri abizan trabajadoriek, arek eskonboro gentzeko. Da guk, horre mailoti, hemen inguru guztitakoak, honen beste burdi egunien, kumizien horra. Da guk, ni bezekin ebiten etxen, eskonboro kataraten. Zu ibilite zauz orduan eskombro. Zu ibilite zauz eskombro kataratzen. Nau, bezekin, mui amairu urtekoan, nau. Bezekin. Da eskonbroko nazarroa egartzen gainu zen, hau gozan estarta bat, emeti estarrokena. Ona kantia egarri zen eskonbroa. Da batzuk egiten gainu, zerien, gu, por ejemplo, Sanrako kuek, oromoño getortzen ziren. Da bustintxako hau zena zein paritiek, bite hori jenak, bustintxan egia bizi soltau behiek, jatan emotut ziren, ezke jabien, lotu arrazaldien barriro eta atzera, biharri. Da gupe goiz darrat egun oso egiten gainu. Listati, Eta pagatu egite zuen... pagatu txaurtzi best. Pagatu, noi pagatu. Gainera esan zuek errezen nuela Durango. Bai. Claro, hamez eta bien. Hori izaten. Da guk egiten gainun, guk astien betot egiten gainun, aleste astien berriten. Da gure mono madanak, Santa Polonia, Orosketa, San Andres, Oromoñoti, Berrizti, Mañaiti, Danati, da gana hauek onemezte pareja eguni ibidezen, eskomoro gertatzen. Danien, hemen ez zegoen, pagan hori,